Bueno, Edu, egin hau zure aurkezpentxo bat eta hasiko gara... Bueno, Edu naiz, Portugaleteko euskaltegian nago, eta ohiko maila egiten naiz, eta bueno, egoten naiz euskaltegian, euskara gustatzen zaidalako. Bueno, hasi nintzen euskararekin, barain dela 10 urte, eta uste dute inbidiagatik egin nuela. Normalean, nire inguruan, nire familian, jendea ez du hitz egiten euskaraz, eta ni normalean ez dakit jaia batzutan leku batzuetan ere euskara entzun nuen, euskara irakurri nuen, eta ez nuen ulertzen ezer. Eta nire ustez inbidiagatik nuen, euskara ikasi nahi nuen, ez normalean, eta gainera gaur egun jendea egiten du euskara perfilak, gehienak ez, baina normalean jendea egiten ditu euskaraz azterketengatik, azterketengatik, lana bat aukeragatik, perfilak edukitzagatik, eta nik egiten dute soilik euskara jakitagatik, euskerak edozein pertsonarekin hitz egiteko, ez dakit, erraztasuna hori edukitzea, edozein liburua irakurtzea, edo norrekin hitz egitea. Zuretzat zaila izan da euskara ikastea? Zaila ez, hitz egitea ez da zaila niretzat. Hitz egitea da ondo egitea zaila niretzat. Normalean, gramatikarekin akats pilo dauzkat, eta vokabularioekin iztegiarekin batzutan galtzen naiz, edo ez dut gogoratzen zein da hau, nola esaten da hau, eta edo zein hitza da hau, eta garrantzitsua da esaldi bat ulertzeko, hitzaldi bat ulertzeko, edo liburu bat edo zein gauza ulertzeko. Eta adibidez, badaukazu aukerarik zure inguruan lagunekin euskaraz hitz egiteko? Nire inguruan, ni bezala lagun batzu daukat orain euskaraz ikasten ari direla, eta bi edo hiru lagunekin euskaraz hitz egin dezaket, baina normalean lagunak gehienak ez dakite euskaraz hitz egin. Nire familian, nire jobekin, eta txikiak dira, nire jobekin euskaraz hitz egiten dut. Eta nire lanean, bi lankidekin hitz egin dezaket, baina haiek ere ikasten ari dira. Baina normalean ez, bizi naiz markatu. Hiri edo herri castellano parlante bat, eta oso zaila da euskara giroa edo ez dakite joaten bazara, tabernetan normalean tabernetan euskaraz hitz egin dezakezu, eta normalean eskatzeko bi zurito edo kalimotxo bat edo kubata bat eskatzeko ez da beharrezkoa euskaldun bat izatea. Normalean tabernari guztiak hori ulertzen dute, baina ja dendetan edo udaletxean ez dakit normalean ez naiz joaten euskaltegira, udaletxera, baina dendetan
normalean erderaz, ez nuen espero, ez dut espero beste gauza, normalean dendetan edo komertxoetan beti erderaz hitz egiten dut. Oso, ondo. Normala, normala. Bueno, nahikoa da. Bai. Eskerrik asko, Edu. Hortatzea Hortatzea